Ongi etorri azken urteetan ikusmingaien sortu duen ordometraiaren aurkezpenara. Iparregarri Urretxuko azken bardoaren kondaira. Welcome into La Beaga Exhibition Center to the presentation of the movie North Agirre, the last bardo of Urretxukoa. Beno, ezertan hasi aurretik esan beharra daukagu gure proiektu hau Donostia 2016 kultura kapitalaren barruan sartzen zela. Eta hau itxiera ekitaldia dela. Eskerrak emain nahi dizkiegu bihotz-bihotzez proiektu aitzindari honen antolatzaileei. Gugan sinisteagatik eta Kakainzona Productions ezaguna egiteagatik. Donostiatik bertatik etorri zaigu Denis Itxaso. Txalo beroan mesedez. Barkamen askatu beharrak gaude azkenan ezin izan du etorri, baina lasai. Bideo bat dedikatu digute berak eta Don Elortzak. Aurrera bideo. Gabon eta ongi etorri 7 urte eta 11 buru osteren ondoren iparregarri den aurkezpenera. Badakizue zein den gure estiloa, baliabide gutxirekin eta imaginazio eta gogo askorekin egiten ditugu gauzak. Auzolanean bakoitza bere aletxoa jarriz. Eta horrela sortu zen proiektu hau. Egingo alde ukortu bat, eta azkenean ordubeteko filme bat aterazkegu. Izugarrizko maisu lana gainera. Entzun, filmak Josemari Iparragirreren historia edo abentura kontatzen du. Umorearen formula edo beki esan da. Umore absurduarena espotatuz. Filmerako propio sortu den gidoiak umoreaz gain, akzioare garatzen du. Eta horren ardura izango dira, historian zehar agertuko diren pertsonaia eta mafioso taldeak. Umorez jantzitako gizartarekiko kritika zorrotzak ere agertarazten ditu filmak. Elkarrizketa eta adierazpenetan seti daitezkenak. Historioa atxurtza semengo kontarrian kokatzen da. Miel Txopez konde alguztidunaren alabe ezkondu egin behar da. Eta Miel Txopezek munduan daudenik eta ardo garezkinak eraman ditu ezkontzara. Senargaiaren familia liluratu eta ibidumo 7 puntako dukatua mendean hartzeko. Bidean, bere umetako etxaia Andoni Montañarekin egingo du topo. Eta Iparragirre hor herrian aurkituko da. Iparregarri, Urretxuko azken bardoaren kondaira. Gai irukoitza gara. Orain dela urte asko, Kakainzonaren barruan sorturiko prestizioa gara. 7 urte hauetan, zentsuraren aurkako lanak ez du etenik izan. Itzalteko lan handia eta neketsua egin dugu. Adibidez, Ramontzinen aurka garaipena lortu. Eta garbi esan nahi diogu munduari, zentsuradore eta inkisiore aurkako borrokan jarraituko dugula. Gure etxai, nagusiaren arratoi doktorea, bai zu, hemen aurrean eserita, espero etzen nuen grabaketa hau ikusten ari zaren horrek, zure bilagoak, beste behin gure irudirik honenak zentsuratu dituzu eta. Jakin ezazue, gure azken ofentsioa badatorrela. Ikustera etorri zareten orori, ez daitezela engaina, ez erosi amaieran eskuragarri izango dituzuen DVD-a. Pirateatu eta lapurtu. Gora Kakainzona zentsura gabea. Gora Kairukoitza. Give me go, give me go, give me go, Josemari Iparragirrenak, Urretxutik dator, eta nik egindako abesti bat kantatu dut, Gernikako Arbola. Hasi ba! Bedenkatua, euskaldunen artean, guztiz maitatua. Hartu da zabalzazu, munduan fruitua, adoratzen zaitu, arbola.
Nola santua! Bueno, vale, nahikoa. Nazka ematen didazu. Kuiuko pixaputzua, ona ekide alde. Zuri normalitu zaizu horrelako programa batean nola besteak? Bueno, ez. Zaitez bomba dantzatzera baino ja. Zue, kultura bakarrik trikitisa eta txistua, ala? Venga, horrenga. Proba batillo. Horrela. Ospa eta gero egin hori. DVD-a kanpoko 2 mailetan edo da salgai 10 euroren truke. Baina ez DVD-a soilik, filmeko 2 pertsonaia nola ezagutu ziren azaltzen duen komiki baten barruan dagoelako DVD-a. Komiki bat, hau Jordi Bermejok eginiko maixulana da, gainera, eta berak eskatu bezala irabazien zati bat espetxetarako bidaia injustuak ekonomikoki arintzen laguntzeko erabiliko da. Datorren ostiralen gaztetxean ordumetraiaren beste pasat egingo dela. Bertan gainera gaur botaz diren beste hainbat harrikada botako dira. DVD-ak ere salgai egongo dira. Noizbait hasi behar genuen gogoratzen, aurten ere udazkena etorri zela. Azaro erdia igaro zela mundua kolorez lehertu zenean. Kosta egiten zaigu oraindik utxunea ulertzea, baina egunek erakutsi digute gu garela ekaitza, gu garela hortzimugan galtzen den itzal hori. Eta bizitza hitz egin nahiko nizuke, atzotik ari bagina bezala. Oroitzapenak ezin baitira ezabatu, hil, bombardeatu edota espetxeratu. Oroitzapenak azalean idazten dira, eta tatuatutako gorputzak bihurtzen gara, gu ere oroitzapen bihurtu arte. Bigurpilen gainean eta mundu osoa eskura, irrifarre gaizto batean. Gutako batetik bestera bidaiatzen jarraituko duzu. Haize bolada bihurtuta, haizea ekaitz bihurtuta, zu ere ekaitza zarelako. Eta elkarrekin egingo dugu bidea, elkarrekin egingo dugu barre eta negar, elkarrekin asarratuko gara eta besarkatu. Eta bihar ere oroitzapenak nola esnatzen diren ikusiko dugu. Egun sentiari begira, oraindik zerbeza eskuan, baina lagunen ondotik joateko gogorik gabe. Eskerrik asko guztiagatik, Xabi. Orain parte hartzaile guztiek eszenariora igotzeko eskatuko digu taldeko argazkia ateratzeko. Venga, sigue.
Alex, Berasa eta Horma etorri honean, segundutxo bat. Eskerrak eman egizkizu zuen lan orduetan, badakigu gainera, batzutan lan hauek ez direla eskerronekoak izaten. Gaurkoan argi esan dizuegu askorentzako eredu zaretela eta eskerrik asko egin duzunagatik. Tori garaiko produktuz betetako, produktu ekologiko osaturiko. Eta orain amaiera gisa da azken perla utziko dizuegu bideoklip ofiziala. Txain, txain! Bai, fallo tekniko, beraz.